2006ko urriaren 20an abiatu zan bigarren danbaka musika lehiaketa aurrekua eta segidan etorri zien beste bixak moduan Goiena Komunikazio taldiak Elgetako Goibeko Euskaltzaleen Topaguna elkartearekin elkarlanian. 14 taldek eta 6 bakarlarik eskualdeko musika estilo eta formazio ezberdinen topagune bihurtu hauen espaloi antzokixa. 5 kontzerturen ondoren urtarrilaren 15an jokatu zan finala. Eta Bergarako Abiken eta Belzeblus taldiak eta Oñatiko Malenkoniak osatu hauen finalisten hirukotia. Freskua, gaztetasunaren indarra, sendotasuna, elkar ulertze handixa. Halako argudioekin espaloiko kide Iban Arantzabalek, Iker Barandiaran kazetarixak, Jul Bolinaga Arripeko kideak, Iñaki Bengoa Xot Estudioko arduradun eta musikarixak eta Itziar Iturbe Kulpanik taldekoak osatu hauen epaimahaiak Bergarako Pantera Beltzei emun utzien Gaztelupeko Hotzak disketxearekin diskoa argitaratzeko txartela. Abiken taldeari. Sari nagusixaz gain, Jim Tenetentzako izan zan bakarlari onenaren sarixa eta Oñatiko Drakes taldia berrez izan zan ikuslien favoritua. Espaloian bildu zaituztegu, espaloiko partez hona etorri zarie, danbaka esan eskero eta espaloian gauzen tokixan gauzela, ze orotzapen dakartzue? Unai, akordatzen za? Zelako momentuak hemen hor goixan afaltzen eta elkartzen ginenean. Bai, etortzen jat oroitzapen desberdinak, eh? Oso oroitzapen desberdinak, danetik, bai. Ondo biltzen ginen bakestetxean. Bai, hemen atzian, han goixan dago kamerinoa eta, jo, akordatzen naiz, bai. eta, bueno, neuk pertsonalki asko ikasi neben gainera, musikaz, estilo mordua ezautu geben, eta Bai. Baitxa, neu be, eh? Gogoratzen ditudan gauzak izan die gerora beira irakaspenak, eszenatoki gainean sokia apurtu, arazo teknikoak auki baina solventa egin behar eta momentuan aurrera atara, eta, Bai. eta gero, bueno, bai. Azken uneko urduritasun momentu horrek, baina ni denboran poderioz konturatu naiz, bueno, ba, gure aletxoa euskal kulturgintzan be jarrek ebela, eta hor geratu da, eta transmisio hori hor dau, gaur egungo belaunaldi gaztientzako, eta bueno, oroitzapen benetan oso politak. Bai. 2006ko urriaren 10ean izan zen lehen kontzertua, eta besteak beste taularen gainean zu zeu, Unai, bakarlari moduan. Bai. 2006, 2006. Eta Elgetako espaloia kafe antzokixa, ba, berezixa da, eta orduan guretako hemen jotia importantea zan. Birritxan hartu zeuen parte edizio horretan, gainera bat esan dugu lehenengo saioan izan zan bakarlari moduan, da aste batzuk berandu hau Master River taldiakin. Bai, Master Riverrekin orduan diskua ateratzen den genden geu Gaztelupekin, 2007 uste dut zala, hau igual pixkatxo bat lehenago, baina ja abestixak sortuta zeuzkon, geure abestixak eginda zezen. Ordurako orduan, bai, erabaki ginoan parte hartzea Master Riverrekin hirukote moduan, bateria gabeko formatu hola elektroakustikoan, eta Askaiterpelos moduan, ba, bakarlari moduan. Ni bixetan saiatu nintzen gauza berdina egiten, eh? Dana emoten. Ta Maider, zu zeu aurkezle lanetan ibili zinen, musikazalia be bazara, ez dakit lehenengo emanaldi horren oroitzapen berezi daukotzun ero gainontzekoetan zelan sentitzen zinen, bueno, lehen hau esan duzu ez, gauza asko ikasi zeuela eta gauza asko deskubritu be bai. Hori da, ni netorren, ba, erromeixa garaitik eta trikitixan mundutik, baina hona etorri eta, ba, euen aniztasuna, euen askotariko musika estiluekiko, ba, bueno, zaletasun hori be sortu xaten barruan, eta, ba, esan duten moduan oso aberasgarria izan zen niretzako. Aurreko kapituluan, ba, bestiak beste Sharon Stoner taldeko kide Iñigo Ibarrondo egon zan, lehenengo edizioan gaineko errepasu egiten, eta bera komentetan zauen orduen, atentzio deitxu gotzela ordura arte, ba, bakarlarixak eta holan, ba, agertu gizan ikustera ez zeuzela, ez da ohituta, eta, bueno, oso harrituta geratu ziela, eta era berean, ba, miretsi be bai, ez? Eta zu zeu, halaxe, ez dakit, aurten be egongo die bakarlarixak. Nik, jo, ikusteko gogoz, niri bakarlarixak, onak dienak asko gustatzen jataz. Eta hor ikusten da, be bai, ba, pixkat, publikoakin interaktu hau, inglesez esaten dan storyteller horrek, ez? Ze kontatzen duzun eta nola kontatzen duzun, musika instrumentuekin, horrek danak badauka bere xarma. Alde handixa dau, taldiakin, taularen gainera igo ero bakarrik, gitarrarekin? Bai. Gauza kontatzeko moduetan, beste bide batzuk hartzen die. Bakarlari moduan, Hitzak daukan garrantzixa, gero taldian, gero eta musikari gehiago izan, musikak beste pisu bat hartzen dau. Gu oin Azkaiter Pelosen seikote ga, baina ni bakarlari moduan ez baldin banintzen hasi, talde hori ez zan egongo. Orduan, bueno, azkenian ibilbidia, jo, 15, 16 urte pasau die. Eta gaur egun agertuko ere egoten zarenean, bestia beste da bakan endako ahalegin horrek eta ikasgai dituzu. Bai, bai. Beti gabiz ikasten. Ez dakit, ez ginen kontrolatzen beste sare sozialak horren beste, nahiz eta akordatzen nintzen, jo, oihartzuna irratixan eta prentxan eta handixa zeukala, baina musikook igual ez zeukagun hainbeste eskarmentu hortan, ez dakit. Gareixak duda barik, Maider eta Unai aldatu egin dia, eta aldatu dia era berian, musika estiloei dagokionez esango neuke, ez da? Hau da, talde asko deskubritu genitzuela, zupe bai, Maider. Bai, izan be, gure baiaran punkak, heavyak esango neke, lekua zeukan sasoi hortan, talde asko zeuzen, punkoi taldiak, Arrasate inguruan bereziki, baina danbakan, bilatu geben edo ikusi gen sorpresa izan zan, talde askok, estilo askotako taldiak, parte hartu ebila, hortxe Malenkonia, Belze Blues, Kerobia beraren, kontzertuape, erakutsi eben momentu horretan Euskal Herrixan popak zeukan indarra. Kerobian akordatzen zan, Xabier edo, ez dakit, zan kantantia o teklistiak edo hartu zeban pandereta bat, da bota egin zeban, ba, eta apurtu egin zan, han, publiko dana beira, hola, ba. Hori da, Hemen, hori da. hola, ni daukat rekuerdua panderetarena, da, ba, bota zeban. Zuzeneko oso bortitza eta, publikoana asko heldu zan Kerobiana, punta-puntako taldia zan hasi berrixa, zian baita, baina gustura ikusi geben, Oso onak. eh? Finaleko egunean eurak izan zian, saioa borobildu bienak. Finalian, izan zian eta orduan txe eusen, buru belarri, epaimahaikideak bada erabakitzen, ez da? Bergarako bi talde, Abiken eta Belze Blues eta Oñatiko Malenkonia. Eta Abikenek sarixe irabazi, eta hauxe disku haue izen zanen nolabaitxe opari. Gustau jatzun? Bai. Unai zuri? Bai, asko. Hauxe erabakixa, adibidez, Abikenek eramatea. Bai, Zuzeneko bai. itzela izan Nik zen, eh? Abikem, bueno, ni gogoratzen naiz, zelako indarrakin urten ziren, eta, jo. Abiken esan dugune moduan Jim Tenet, bakarlari onena. Bai. Ze esate ustazue, artista honen inguruan. Ba, gizon orkestra, ez da, bere, filarmonikarekin, eta bai, soinua, eta bai. Eta bitxikeria moduan, akordoko gare, ez da, Maiderrek, besteak beste Maiderrek, ba, irabazlien izenak emuna benien, ja, Unaik, ez zegoen ondo pasau momentu horretan. Ez, kontauko zuet gainean, anekdotia, zela izan zan. Ba, sari xa banatzen zegoen bitxartean, Maiderrek esan zeban, bueno, eta bakarlari hoberenaren saria eta ni pentsau neban ja esan behar zebala, Azkaiter Pelos! Eta esan, azkena rockerako sarrerak eta gonbidapenak eta ez dakit zer, Jim Tinetenendako, eta ni me cago en su. Eskerra laguna zala, ez da? Oso, bai, Eskerrak. bai. Eta publikoarena Drakes. Bai, eta nik uste dut, Drakes dala, talde bat, non erakusten dauen askotan akademikoki musikari perfektua nota bat ez da bere pentagramatik, aldenduko, hortik haragoko dauen talde bat dala, hau da, badaki publikora iristen, transmititu ineben, eta hor ikusi izan, publikora heldu zala, nahiz eta musikalki agian, Belze Blues edo beste, akademiko hauak dian, taldiak egon, honek jauzian. Publikoak erabaki hauen nola, publikoak baukelako pisua, eta oso importantea da gainera, askotan egabitz parte hartzaileen jartzen dugu fokua edo antolatzaileengan, ahaztu barik publikoa egon ez baldin badau, lehiaketa izan edo beste edozein saio izan, alde horretatik, zeuek publiko artean izango zarie aurtengoan? Duda barik. Asmo badaukotzu behintzat? Bai, duda barik. Bai. Gu, ni, bueno, aldan, neurrixan, ahal baldin bada kontzertu danetara. Zenbateko indarra, musikari moduan, Unai, zenbateko indarra, dauko publikoak, Handixa. norberagan, bai. Handixa, handixa. Zuzeneko kontzertu bat, eoteko, musikoa bezain garrantzitsua publikoa egotea. Ez baldin badago bat, edo ez baldin badago bestia, ezin da liturgia hori aurrera eraman, ez? Eta lehiaketa baten sarixe izaten da, duda barik, hori fokuen egoten dana, baina hori baino gehiago da danbaka Unai, hori baino gehiago emon dotzu, zuri ze emon dotzu? Bai, ze neri saririk ez uztan emon orduan, eh? Bueno, baina oihartzuna bai, ez da, Oh, eta kontzertu txukun bat eukitzeko aukeria, ikus-entzunezko formatu batian, argazkixak, ez da? Hombre, horrek sekulako favoriak diez, eh? Eta esan behar da, danbakan lehenengo aldiz Goienak streaming bidez, zuzeneko egiteko aukera eduki bela live stream plataforman, gaur egun streaminga hain egunerokoa dana, sasoi hartan danbakak lehenengo aldiz eskaini eben, bueno, Goienak eskaini eben lehenengo aldiz streaming bidez kontzertua. Kontaktuak itxeko, lagunak itxeko, elkarrekin, gero etorkizuneko kontzertuak hori itxeko, horretarako be balixo izen zotzun. Bai. Gero elkarbanatu ginen kontaktu zerrenda bat, eta bai. Eta gainean, Potxe eta Lotxek esaten dabe, eh? Parte hartzea da garrantzitsuena. Hori da. Eta horregatik parte hartzea garrantzitsuena dalako eta publiko moduan be bihar zaituztegulako. Eskerrik asko eta seminarixuan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko, Aitziber, eta konpainia. Hori da.